Irakurriko dizuet Krtek Apotopa ipuña. Krtek a potopa. Byl krásný den, na nebi ani mráček. Myška napekla koláče a pozvala své kamarády na návštěvu. Hodovali, dobře se bavili a najednou kap, kap, kap. Přihnal se černý mrak, nebe se zatáhlo a lilo jako z konve. Všichni se rozutekli do svých pelíšků. Jen vystrašená myška koukala, jak vody přibývá. Tolik vody snad ještě nikdo neviděl. Celá chaloupka zmizela, jen komín ještě kouká. Pomoc, pomoc, volala opuštěná myška na všechny strany. Kamarádi myšku slyšeli a běželi ji zachránit. Zajíček kopal, krtek nakládal a ježek vozil. Vykopali stružku a voda pomalu odtekla. Sláva, radovala se zvířátka. Zachránili jsme myšku. Ale domeček tu nebyl. Voda ho odnesla. Jen komín zůstal. Když to myška viděla, rozplakala se. Slzičky jí smáčely už beztak mokrý kožíšek. Nebreč, řekl krtek. Postavíme nový domeček a ještě lepší. Hned se dali s chutí do práce. Přinesli všechno, co bylo na stavbu třeba. Písek, prkna, hřebíky, lopaty, kladívka, pilu. Cihla k cihle, plác, plác, prkno k prknu, buch, buch. Tlapky bolí, ale vesele si zpívají a domeček roste jako z vody. Ještě tašky na střechu, natřít okna a zatlouct poslední hřebíček. A myška může bydlet. Hotovo, radovali se všichni a myška nejvíc. Hurá, to se musí oslavit a muzika nesmí chybět. A tak hráli, hráli a jestli je déšť nepokropil, tak tam hrají dodnes. Kaixo, nire izena Irati Rojo da eta bilbotarra naiz. Nahiz eta Zarautzen ja urte batzuk daramatzadan. Nik irakurriko dizuedan ipuña Egizulo lotarako ipuinak liburuaren barruan dago eta horietatik nik aukeratu dudana Indarbila izango litzateke niri asko gustatzen zaidana. Indarbila Jesus Mari Olaizola Txilikuk idatzitako ipuina da. Behin batean, sagu gosetu bat baratze baten aurrean zegoen, leku hura inguratzen zuen pareta handiari begira. Ni bai mutila hor sartuko banintz. Ederki biziko nintzateke bapo janez eta lasai paseatuz. Saguak ordea, pareta hain garaia ikusita esan zuen. Pareta hori zeharkatzeko nik baino indar gehiago duen norbaiten laguntza behar dut. Indartsu baten bila nijoa. Joan zen sagua indar bila eta zaldi bat topatu zuen alboko zelaian. Egun on, zaldi jaun indartsua, esan zion. Egun on, sagu jauna, erantzun zion zaldiak pozik. Horko baratze horretara sartu nahi dut, lagunduko al didazu, hain zara indartsua? Ez gabiltza ez indar faltan. Gustura samar lagunduko nizuke, baina egia esan elefante jaunak ni baino indar gehiago du. Eta hobe zenuke zuzenean harengana joatea. Egia diozu, banoa elefantearengana. Joan zen sagua elefantearengana eta esan zion. Egun on, elefante jaun indartsua. Egun on, sagu jauna. Zaldiak esan dit, bera baino indartsuago zarela eta laguntza eske nator, pentsatu dut elefantearen indarrarekin baratzera sartuko naiz. Egia esan dizu zaldiak, ni indartsua naiz oso. Eta gustura lagunduko nizuke, baina esan behar dizut hezitzailearen makila ni baino indartsuagoa dela. Hobe zenuke zuzenean harengana joatea. Egia diozu, ba noa hezitzailearen makilarengana. Joan zen sagua makilarengana Egun on, makil jaun indartsua. Egun on, sagu jauna. Elefanteak esan dit, bera baino indartsuago zarela eta laguntza eske nator, pentsatu dut makilarekin baratzera sartuko naiz. Egia esan dizu elefanteak, ni indartsua naiz oso. Eta gustura lagunduko nizuke, baina egia osoa esatea nahi baduzu, edozein etxetako suak erre nazake. Sua ni baino indartsuagoa da eta beraz, hobe zenuke zuzenean harengana joatea. Egia diozu, banoa berehala suarengana. Joan zen sagua suarengana eta esan zion. Egun on, su ander indartsua. Egun on, sagu jauna. Hezitzailearen makilak esan dit bera baino indartsuago zarela eta laguntza eske nator. Pentsatu dut suaren laguntzarekin sar naiteke baratzera. Lagunduko al didazu? Egia esan dizu makilak, ni indartsua naiz oso, Eta gustura lagunduko nizuke, baina jakin ezazu urak itzaltzen nauela. Urari baino indartsuagoa da, eta hobe zenuke zuzenean harengana joatea. Egia diozu, banoa berehala urarengana. Ziztu bizian joan zen sagua urarengana eta esan zion: Egun on, ur andere indartsua, egun on sagu jauna. Suak esan dit, bera baino indartsuagoa zarela eta laguntza eske nator. Pentsatu dut uraren laguntzarekin baratzera sartuko naiz. Egia esan dizu suak, ni indartsua naiz oso, eta gustura lagunduko nizuke, baina edozein hormak baretzen eta pilatzen nau. Hormak eta paretak ni baino indartsuagoak dira. Hobe zenuke zuzenean haiengana joatea. Egia diozu, paretak indartsuak dira oso. Hala ere, baratzeko paretarengana joan zen sagua. Egun on, pareta jaun indartsua. Egun on, sagu jauna. Urak esan dit bera baino indartsuagoa zarela. Nik pentsatu dut, halako jaun indartsu baten aurrean ezinezkoa izango zait baratzera sartzea, han lasai eta ondo bizitzeko. Egia esan dizu urak, ni indartsua naiz oso. Baina egia esan, bada ni baino indartsuagorik ere. Saguek zuloak egiten dituzte nire azpian eta alferrik dira nire indar guztiak haien indarrari aurre egiteko. Egia diozu, esan zuen saguak pozik eta paretaren azpian zuloa egiten hasi zen, baratzean sartu eta han lasai eta zoriontsu bizitzeko esperantzarekin. Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila gure herrietako plazan. Kaixo, ni Esperanza. Hoy os voy a contar este pequeño cuento que se llama Amigos y trata de un pequeño cachorro que se llama Lucas. A Lucas le gusta mucho ir a andar por las mañanas soleadas. Pues ese día decidió dar su paseo, pero cuando volvió a casa se encontró en su caseta a un gatito. Uy, ¿un gatito en casa de Lucas? Lucas ha reaccionado de una manera muy enfadado y empezó a ladrarle. ¿Pero qué haces tú en mi casetita? Y era un pequeño gatito. Pero Lucas, entre su enfado, estaba ahí ladrando y no escuchaba al gatito. En eso, el gatito le dijo: Perdona, no sabía que era tu casita, pero he entrado a descansar porque me he hecho mucho daño en mi patita. Al ver Lucas que el gatito estaba muy triste y aparte le dolía mucho su patita, él se puso a reflexionar y cambió de humor y le dijo que tranquilo al gatito, que se podía quedar en su casetita. Incluso le ayudó, le puso una bendita y lo cuidó. Y como le dijo que se podía quedar en su casetita tranquilamente, estuvieron los dos juntitos ahí en su casetita como grandes amigos. Espero os haya gustado mucho este pequeño cuento. Recordad que los amigos siempre van a estar en nuestra vida y tenemos que aceptarlos tal como son para poder ser felices en esta vida. Muchos besitos para todos.